Kaixo, gorko bidean proposamen bat egin nahi dizuet. Euskal Herriko internet bidezko kurlin txapelketa eitea. Jakingo zuen orain e, neuko joko olimpikoak ospatzen ari dia. Eta, bueno, e, bastante relevante izaten da egun hau ez, garai, garai honetan. Eta bueno, e, en ikusten parti asko eta gogoratu naiz gozat batez. eta da de itxialdia mantzanean eh claro, sintzan kurlinoa jolastu. Eta orduan egontzean eh hainbat chapelketa internet bidez e, web batean, vale, playcurling.com deitzen dan e, web batean. Eta egon ez e, azken egunetan begiratzen eta bastante erresa iruditzen zait edo zeinek jolasteko eta edo zeinek ikasteko jolasten eta gainera iruditzen zait baitaren e, mugikorrez zein ordena galiu zibili daitekenez ez dula suposatzen arazorik e, nahi dunak E, parte hartze aldera, ez? Hau da, e, ez duzu ekiz gauza behar, oza, praktikamente interneten edo e, Twitteren ibiltzen balin bazea dispositiboren batekin, horrekin jolastu dezakezu orduan. Azken demoretan, egonaiz ikusten interneten bereziki tuitzen, e, egin dituztela gauza desente komun, komunitatea biltza eta sortza helburu zutenak ez. Eta honez pentsatzen e, Euskal Herrian horlako gauza gutxi egin izan diala txiotx eta horlako gauza kenduta baina, klaro, txiotx e, nez Twitterretik sortua izan e, mundu errealean gertatzen den zerbait da. Orduan, interesgarre iruditu zait e, esploratzea hori, ez? E, egitea e, txapelketa bat, egin daiteke nahi komodu e, zentralizatuta edo, e, esatari batzuk eta hartu, eta partia ematea em, gertatzen da mitartan, baitare aukera emanez nahi dunari, e, bere jorlaztean e, bren kanaletan emititzekoa. Gainera, e, normalean, jendearen aurka jolastean, edo, bueno, jendearekin jolastean, e, askotan da, edo oso talde txikian, e, da, bi lau pertsona, edo beti berdinekin, edo guztiz ez da unekin. Eta hau izango da, egiten izango da taldea hundian, oita mabi pertsona gona izpentsatzen. Mm, dala zanbaki egoki bat, agian gehiago, baina ez zaiti luetzen. mabi nire dago. Orduan, taldea hundian izango litzateke beraz, e, jende askoren intereseko norbait egon litzateke e, gainera, komunitate txikia izanik, aurrezagutza suposatzen da, ez, denon arteko aurrezagutza suposatzen da, eta egon daitezke beti, e, ba, hau ezak izenekin, ezak izer, eta egon daiteke hor, e, hori, pik esan horako sortzeko aukera bastante una Eh, kurlinean partiak amar endetakoak di hau da harri guztiak amar aldiz bota behar dia e, baina hor pagina honetan e, e playcurling.comen e, amar endetako partidak hor duta laur den edo horrela irautu duten nik ikusi denak gehi egiru zait hor duan nola e, bikoitiak izan behar duten eh, justuak izateko iruditzen zait mm, lau end dala bastante zenbaki egokia gainera ikusi txapelketaren bat egin dutela lau endetakoa. zen e, bi endetako biendetako partiduak motzegiak gelditzen dira eta gainera hankasartze eh, bat euki behar oso zigorra hondia da ez daukazulako ez daukazulako maniobra gaitasuna eh, eta hamarren luzegia orduan lau irutzen zait ba daukazula maniobra gaitasun gehiago baldin eta katxen bat egin behar baina baino eh, ez dela super luzea ere ez. Eta orduan nik proposatzen dutena da e, izatea e, partidak, izatea lauen eta hori ogeita parte hartzaile ez dakiz zer iruditzen zaizuen. Gustatuko litzeak e, zuen iritzea jakitea, hasik pues mm, e, komentariak oztun baitu zue, pos konizuke pila bat. eta ez dakit, norbaitek norbaite nahi badu bai edo bai, ere esatea du eta jungo makinatzen, nola egin. E, Egia esan, guztatuko litzake, ez gehi egi luzatzen honekin, iruditzen zait, neko gauz egin garria dela, ja, orduan zertarako luzatu gehi egi. Mm, ez ari, zer iruditzen zaitu, eh?